astebi baino ez dira falta Durangoko azoka kateak zabalditzan. Eta gaur, 52. edizio honetako nobedade eta datu orokorren berri eman dute. 200 nobedade, 240 stand, 129 parte hartzaile, sormenaren lurralde bilakatuko da Durango, abenduaren 6tik 10. Gaurko agerraldian, azoka osatzen duten 8 guneetako egitarauaren berri ere eman dute. Aurtengo berrikuntzen artean, Argisaiola sariaren ingurukoa egongo da. 25 urteko ibilbideari errepasoa egin, eta sortzaile berrientzako sormen bekak aurkeztuko ditu azokak. Durangoko azoka euskal kulturaren topagune eta hitzordu garrantzitsua delarik, 11 telebistatik jarraipen berezia egingo diogu. Abenduaren 6tik 10, egunero azokaren inguruko saioak eskainiko ditugu, eta otsailaren 10. urteurrena dela kontuan hartuta, horri ere begirada berezia emango diogu. Azoka izaten jarraitzen dau, hau da, saldu eta erosi egiten dira liburuak, diskoak eta bar, baina jakina urte batzuetatik ona, euskal kulturaren ere, euskal kultura gune desberdinetan azaltzen da, antzerkia, zinemagintza, arlo digitala ere, kulturari lotutakoa, eta orduan, bai, egizia esan, uste dut gainera apurka-apurka, urtero, indartuta ikusten ditutela gune guzti horrek bat eginda azoka, Durangoko azoka. Argisaiola saria 25 urtetan eman dugu, eta Argisaiolaren helburua izan da, persona, erakunde, talde horren aitortzea, euskal kulturaren alde egindako lana, oso arlo desberdinetan. Baina ikusten gendun ere etorkizunera begira hainbat sortzaile, arlo desberdinetako hainbat sortzaile ditugu geure artean, eta benetan horrei moduen baten laguntzea beka baten bitartez, da beka horrek gainera prozedura oso hartuko dau. Ideia hori gauzatu eta gero produzitu ere bai. Opari izan da behaz balorazioa ona, hotzenea sortu zen modu xume baten. Nahi genuen sortzaileok, idazleok eta musikariok ere azokan egotea eta parte hartzea eta horregatik sortu zen. Eta hasierako ideiai utzi diegu, jakin dugu eusten, eta joan gara pixka bat proiektua indartzen. Sortzaile askok, batez ere musikari askok ikusten dute aukera bezala batez ere lehendabizikoz plazatzen direnak, eta baina ez bakarrik, aurten adibidez, ibilbide luzeko sortzaileak egongo dira, Berritzarrak, edo balerdi, ez da. Odan, nik uste azkenean, jendeak aukera ikusten du, azoka, ez da. Baina hori gertatzen da gune guztikin, bai irudienea, edo eskenatokia, edo kabian, ez da. Eta guztiek osatzen dute azoka, eta azokari, denborarekin beste izaera bat eman diot, ez da. Azoka, jakina, urteko nobedadiak saltzea eta erostea hori bada azoka bat, ez da, baina horretaz gain nik uste dut azoka beste gauza bat ere izan zitekela eta denon artean lortu dugu, ez da. Antzerkiak beti daka hori, ez? Gira kulturako horre iskutuan gabiltzana bezala beti ikusten geha, kasu honetan, ez gaude hain zentruan, ez gaude landakon, pixkat urrutixo gaude, baina ez hain urruti bestarez. Hasiera bat emanez 5 minutun sana guztinen zaude eta egia da, han gaude leku egokia dalako, ez? Azkenean areto oso egokia da antzerkirako. Bai da leiho bat azkenean, ez? Erakusten duena, urtean euskal kulturgintzan antzerkian, euskal antzerkian zer dagoen erakusteko leku oso egokia da, bai. Antzezlan nagusia edo osoa ikusiko duguna ele izango da, eta oso egokia da, azkenean Lorca eta Laguaxetari buruz hitz egiten du, eta azkenean dantza, irudiak, hitzak, benetan du azoka bezala, eta oso aproposa iruditu zitzaigun azokan eukitzea antzezlan hau. Zuna imperfektua, erreala, zu zeu izan. Beti
ibiltenaz aurren liburuetako marrazkiak egiten eta ilustrazio gintzan edo behintzat hori da nire lana. Eta azoka beti izaten da laneko jenteekin elkartzeko eguna edo askotan egiten dugu lan korreoz bidaltzen lanak edo e-mailez eta ez gara aurrez aurre topatzen urtean zehar eta azokan nik uste dut laneko inguru guztiakin topatzen zela azokan. Bai. Marrazki gintza, nik uste dut marrazki gintza gero eta gauza gehiagotan edo euskarri gehiagotan dauela presente, hori ikusten da irudiaren indarra, ikusten dugu gure egunerokotasunean indar pilo bat hartzen ari dela, eta zu dinosuna, diskoetan eta liburuetan, baina gero behitu irudienean, edo kabian, edo zein euskarritan erabiltzen da irudia, orda nik uste dut oso presente eta gainera oso eraberatzean dauela islatuta Durangoko azokan bai. Oso aukera ona da, azkenean laburmetraiak mugitzeko batez be euskaraz egindakoak zaila da, eta oso aukera ona da, batez be hori jendeak ikusteko eta hurrengo proiektuetarako pizkate gehiago ezagutzeko gure lana. Azkenean jendeak igual gehienez ezagutzen du azoka hori liburuengatik eta diskengatik, baina badago ere hori bideoa eta zinea ere erakusten da, eta uste dut hori garrantzitsua dela jendeak ere guri aukera ematea gure lanak erakusteko, eta zentzu horretan gonbidatzen du jendea etortzera eta ikustea, zinea ikustea eta bideoak ikustea.